A ver, hogeita amabigarren orrialdeko zazpigarren ariketa. Bueno, jakin kontrol horrian, hemen, hankasartu nuen eta ipinen eman lehenengo ariketa. Vale? Zazpigarrena da. Eta parkatu katarro dako dalako eta igual ez da entzuten bida moduan. Ongo bideotan, hau eta beste, horrengo beste bietan, arrazionalizazio landuko dugu. Gogoratu, bi motako kasuak edo bi motako arrazoaziak aldira egin. Hemengo adibidean, dauz, lehenengo lau ariketetan prozeso konkretu bat jarritu behar da, eta beste bi hauetan, beste motako bidea jarritu behar du. Bale? Hasiko gara lehenengo ekin. Arrazionalizazioa da, lortzea zatiki baten barruan izendatzailean erro bat egon ezkero erro hori desagertaraztea. Bueno, horren galdera izan behar da. Zatikiak dira elementu bereziak zehetsik alditugulako geuk modifikatu zatikiaren aldebiak, zenbakitzaile eta izendatzailea, modifikatu barik zatikiaren balioa. Eta horrek, moten diko aukera, izendatzailean agertzen bada erro bat, topatzeko zereaz bidertu behar dugun, bai izendatzailea eta bai zenbakitzailea, izendatzailean dagoen erroa desagertarazteko. Orduan, galdera beti izan behar da. Zenbateaz bidertu behar dugu erro bi, erroa desagertarazteko? Kasu honetan, nik uste argi dagoela, bere buruaz bidertzen badugu, erro karratu izan da, bi bider bidertzen baduzu, geratuko zen, bai, engu dugu hemen, erro bi bider, erro bi bietan, goian eta baian gogoratu, gehitzen duguna, edo, idazten duguna, lehen ezaguen nahi izendatzailean bidertzen, goian, zenbakitzean ere, egin behar dugu gauza bera. Zegertatzen da, erro bi bider, erro bi, erro lau, bi emoten dago, beraz, erroa desagertzen da. Bost erro bi, zati bi. Vale? Beraz, erro karratu bat daukagunean, nahiko simple moten dago, ez? Abar, B, beren kasuan, bost, eta erro zazpi. Berdin da goian zen badan eta zer dagoen, eh? Guk, bekoi begira, oda izendatzaile begira jarri bigara. Izendatzailean, daukagunez, erro zazpi parkatu, erro zazpiaz bidertuta desagertuko da. Erroa. Eta geratuko da, bost bide zazpi, erro hogeita hamabost, zati zazpi. Zer, bi hauek bidetuta zazpi moten dago. Batzutan, agertuko da hemen, zenbakiren bat bidertzen. Bale? Zenbaki hori hemen bidertzen, eta beraz hemen zenbaki hori bidertzen agertuko da. Eta batzuk, enpeinatzen zarie, osoa errepikatzen hemen eta ipintzen hemen. Hori ez da egin behar. Bik ez dau molestatzen hor. Lortu nahi duguna da erroa desagertaraztea. Bi horrek ez dauko inolako eraginik horretan. Beraz, ez gara preokupatzen horreaz. Bale? Ulertuta? Eta gizatxi, baina urtero arazo barnia gode dira. Bueno, hau bi hau borrengo da nahia, eta uste dut ulertu dala. Zegetan da, erro karratu espada. Daukago zeren kasuan. Bat zati, iru erro bi. Claro, iru erro bi, desagertarazteko iru erro bat, barruan daukaguna, egon beharko zen berriru. Beraz, bidertu behar dugu, behar dugunarekin, erro barruan geratzeko bi berriru. Bi ber bat daukagunez, bi ber biaz bidertu beharko genuke. Holan, lortuko dugu bi berriru. Eta goian geratuko da, iru erro, bi ber bi. Orduan, ze geratzen da? Iru erro, bi ber bi, zati, hause dana, bi da, beraz, zati bi.
Azkena. Azkena honen modukoa. Bai, porrengo. Bi, zati, bosterro, iru berbi. Zenbateaz bidetu behar dugu. Bosterro, iru berbi. Parketu. Iru berbosti izan egon berko zan, ez? Lortu behar dugu. Berbi daukagunez, ba, bider, iru berriru egin berko genuke. Beraz, bosterro, iru berriruaz bidertuko dugu. Eta ze geratzen da, hemen behian, geratzen da, bosterro, iru berbost, beraz, iru, eta goian, ba egon dana, bosterro, iru berriru. Bai? Gero, urrengo adibidetan, urrengo ariketetan, pixka, komplikatzen da pixka gehiago, hemen barruan dagoena, ze erro barruan aldira agertu ez, bakar, ez bakarrik ez berredura bat, oza, berreketa bat baino gehiago aldira agertu hor, vale? Letra batzuk, hori ikusiko dugu horrengo bideoren batean. Eta amaitzeko beste bi hauek. Beste bi hauetan daukagun berezitasuna da batuketa edo kenketa bat daukagula izendatzailean erro karratuekin. Bueno, ba, kasu hauek bereziak dira. Eta kasu hauek danak egiten dira kontutan izan da propietate hau. Danok ezagutu berreko zenuena. Vale? Bideko gara bereziak, bideko gara nabarmenak, identitate nabarmenak, nahi duzun moduan. Vale? Zeran aplikatuko dugu hau? Nik batuketa bat euki eskero, eta bidertzen badugu bider, zenbaki barriña, baina kentzen, lortuko dugu izango da, batura horretan dauden gai biak, karratuak agertzea amaieran. Eta gau, abarruan errokarratu bat badago, berbi egiterakoan desagertzen da. Nungo adibidekin igual hobetu ikusiko dugu. Lau, zati, erroiru, gehi, errobi. Bueno, barrun, zengo dugu? Ba, bidertu, lau, erroiru, gehi, errobi, bidertu behar dugu, erroiru, ken, errobiaz. Hauze, ukipini dugunez behian, ba, goian ere bardin. Vale? Bueno, goian agertzen dan biderkaketa izendatzailearena amaitu arte ez duko ingo zer. Vale? Ze sarritan simplifikatuari izango dugu, kasuanetan ez, baina posible izango zen simplifikatzea eta simplifikazioak errezago ikusten dira zenbakitzailean goian dauen biderkaketa hori egin bari badago. Izendatzailean, emaitza izango da beti. Lehenengoaren karratuak, enbigarren karratuak. Nik beti izaten ditik azlei, ipintzeko lanik. Bale? Eta gero betetzeko barrukoa. Naiz eta parentesi horiek ba, beharrezkoak ez izan. Bale? Gehien bat zetarako da, gogoratzeko beti kendala. Beraz. Erro iru, hamen barruan, ze, A hau da, eta hau da B, beraz, erro bi. Eta goian, kopiatu. Erroiru, ken, errobi. Berdin. Erroiru berbi, iru. Errobi berbi, bi. Iru ken bi, bat. Vale? Beraz, zati bat geratzen denez, ez dugu idazten zatikia, eta idazten dugu goian daukaguna bakarrik. Lau, erroiru, ken, errobi. Zein behar dugu orain, bidezketa egin. Kenketa bat bidertzea zenbaki bateaz, ba, bidertzen da lehenengoaz eta gero bigarrenez. Beraz, lau erro iru, ken, lau erro bi. Amaierako emaitza. Gogoratu beti, izendatzailean batuketa edo kenketa bat dagoenean, kontrakoaz bidertzen dugu, eta beti idatziko dugu lehenengoa berbi, ken, bigarna berbi. Amen, zati bat geratu denez, listo, bestela, goian, imaginamen, lau bat geratzen dela hemen, orrun, lau, amengo laua, simplifikatuko genuke. Bai? Bueno, orain, azkenengo dugu. A ber. Iru, zati, bi, ken, erro iru. Bueno, ba,
Kenketa daukagunez, ba, bi ken erro iru, bilatuko dugu, bi gehi erro iruaz. Beraz, goian dagoen irua ere, bi gehi erro iruaz. Orain, biak direnez, batuketa bider kenketa, ba, lehenengoa berbi, ken bigarna berbi. Eta goikua, ba, kopiatu, iru bider, bi gehi erro iru. Amen, bi berbi, zelenengoa da bi, eta gero erro iru berbi, hau da be. Zegeratzen da, ba, beian lau ken iru. Hai? Goian, iru bider, bi gehi erro iru. Beian geratzen da bat, beraz, goikua idatziko dugu, eta ja biderkaketa eginda. Hale? Iru bider bisei, gehi, iru bider erro iru, iru erro iru.